Gaurkoan, Otsolar dantza taldearen emanaldia oso-osorik ikusteko aukera izango duzue. Adin guztietako dantzariak osatzen dute Otsolar, 3 urtetik hasi eta helduen talera artekoak. Taldea osasun maila onean aurkitzen dela esan genezake. Momentu honetan, 35 dantzarik osatzen baitute. Gaur eskainiko dizkiguten dantzak aipatu aurretik, esan gaurko erromeri eguna aukeraz betea datorrela. Herri bazkaria izango da 2:30. 6:30 berriz erromeria malkogarriak taldearekin, eta 7:00 sagardo eta pintxo dastaketa. Hauek guztiak esanda, eskainiko dizkiguten dantzak aurkeztuko ditut. Agurra, urarte, orpopunta, saltokakoa, banakoa, zintadantza, San Petrike, sardineras, ederregia zelako ikus dezadan eta azkenik fandango eta harina. Beraz, arditzagula txalo batez, Otsolar dantza taldeko kidea!
itzulia, orpo punta, aurrera eta itzulia, orpo punta, aurrera eta itzulia, plis, plis, plas, loca, ida, canta, di vuelta, plis, plis, plas, loca, ida, canta, di vuelta. Orpo punta, aurrera eta itzulia, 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 plis, plis, placa loca, gira, canta, di vuelta, plis, plis, placa loca, gira, canta, di vuelta. Orpo punta, aurrera eta itzulia, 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 plis, plis, placa loca, gira, canta, di vuelta, plis, plis, placa.